Julen, zuretzat ere badugu zerbait. Entzun abesti hau eta ea ber norrek hartza izun burura. Gogoratzen aizu dazkeneko egun hitz bazela, zu eta bioka inpozik lagun artean geundela. Bai, Julen. Noiz entzuten duzu abesti hau edo, norrek hartza izun burura? Bueno, egia esan, ez dakat Spotify eta olako plataformaik. Claro, WhatsAppik ez da gorduan, Spotify eta olako. Radio kaseta daukazuzuko zen. Kotxeko radion jartzeko genia, baina gila da Steve Marquezen kantau asko gustatzen ditela bai. Eta ez dizu inorrek harri burura? Bai, dudik gabe, batez ere falta zaizkite lagunak eta familiko jendea bai. Zianak eta bai. Nork uste duzu, arriskatu da deia. Nork uste duzu bialdu dizula zuri bideoa? Ze abestiarekin batea bideo sorpresa badator. Arriskatu lasai. Nik uste ez dezula espero aritzek prestatu dizuna. Ez, nik uste egizan bizkat burun zerbait daka, baina bueno. Deitugu. Eutxi sofa hondo. Eutxi sofa eta aurrera bideoa. Julen, bizipen edo anedota baten ingurun galitu diate, eta nik uste, lehenengo etorri zaitena burua, segako txapelketa egiteko txekiaren genuen bidai izan da. Eta, kontatu pixkat, ari izan genitun abentura. Nik uste sekula azeko ez den bidai bat izan zela, eta historio politia dara esan kontatzeko. Hala ba, muxaldi bat. Eta Julen, zure biklotek bidea da, ez? Zure Andrea, emaztea, Maitane. Maitane, bai. Eta, bidai emozionatu zea pixka, Julen. Gustatu zaizu orduan sorpresa. Bai. Eta gero, esateizu justu kanta horre bai beste oroitzapen batzuk ekartizkia burua de bai, eta dena juntatzen zaiz, baina, bueno. Eta bidai harra izan zen, Txekiako segalari batek antolatu zuen txapelketa bat Txekian. Eta, gonbidatu zigun, herrialde Euskal Herriai, Alemaniai, Babierai, Suizai, txapelketa horta juteko, premio irabazbiantzako 1.000 euro dengo ziala, eta horako zeakin. Tope prepatu ginean, abi hartu genuen, hemendikan 20 persona hola jun ginean Txekia, eta irabaztea ez da. Eta loiteko, esan zu, hotelak eta zuen lasai, gure etxetan gehatuko zate, eta problemi gabe. Eta, gaina esan du zuek nire lagunan etxian, bestian, eta gu esan zuek nire etxatoriko zate da, bost lagun hola. Anfitrionean etxea, arkibiliko ga hemen. De repente jun ginean, kotxea aparkatu zuen, eta zen 200 metroko bideska bat ja ilunduta, bideska hortan oinez guaz, hor bukaeran ikusten baserri zahar bat argitik gabe, baserrian atarin kotxe bat bolkatu eta, ostra, etorri geha hemen. Eta sartu ginean baserri zahar bat, argindarra justu zakan, sukaldia garai batekua, etzeon komunik, etzeon ezerrez. Beldurrezko pelikula bat. Eta egia esan oso rekordo politia dakat, ze kanpon zu batin genuen, nire handria da trikititxa jotzeu, da trikititxa emantzun, gero trikititxa jotzen da kantatu, da oso politia, eta holako batian esateko, aurten urte sekua junda, eta esan nahi dut ez daula belarrik txapelketa antolatzeko. Benetan? Araño junda? Araño WhatsAppik ez dezu, Aize, Biontzako, ze garrantzitsuak dian zuen bikotekideak, ez da? Bai, azkenean bikotekidea izatez aparte laguna dare, bai, azkenean zure problema guztik, bai honenak, bai momentu honenetan eta txarrenetan daude, ez? Eta bai, nik uste eta azkenean bide laguna diala, bai. Zuen profesioa oso gogorra denez, zuen bide lagun dira eta oso gertutik jarraitzen zaituzte. Bai. Eta askotan pentsatzen dut, batek zerbait garrantzitsua duenean, besteak utzi behar duela beria, eta zuen kasuan, oso gertutik jarraitzen zaituzte, ez da? Julen, zure kasuan ere, emaztea jarraitzen zaitu leku guztitara. Nire kasuan suertea handia dakat, eta askotan eskertzi behi, laguntzean guztia, ez da? Eta ez lagundu entrenatzen, hori nik inberdetelako, baina bai apoio askotan nik
entzun eta bizi izan dut lagun batzuei entrenatzea juteko, gero bere parejakin nola bronkak, jo, ezketzaude etxian, da ez dakitze, eta ja kirola gogorra, eta etxian pega bali bat orduan badiztula pena merezi, ez zerrikia. Eta nik sentu bertan laguntza asko azkat, beti dakator laguntzeko, nik hartzen duten erabakian laguntze dira eta asko estimazio. Garrantzitsua eta baina zuzure kasu berdin ez da. Genian, ni hasi nintzen behangatik, eta beti eukiet bai txapelketetan, bai entrenatzen, bai exhibizioetan, nire onduan eta azkenean bai ezinbestekoa da, bai. Ze ona.